la fuente Guillén, Cultur, Txokoak, Cultur, Topagunea. Horretaz gain, Bilbo Zaharrak erakundeekin harremanak egiteko, eta beste zenbait gauzatarako, batzen da beste bi euskaltegirekin, hain duzu ere, Gorena Esti, eta Juan Mateo Zabalarekin, eta osatzen dugu elkarlan izeneko plataforma edo erakundeen buruko bat trabide horiek egiteko. Iazko udazkenean, edo neguaren hasieran, elkarlan hortan, egon ginen hitz egin zen, ea kapaz izango ote ginen, hiru euskaltegien artean, ekitaldi, edo kultur ekitaldi, handi bat antolatzeko. Handi bat, hain zuzen ere, euskaltegi bat bakarrik antolatu ezin duena, baina, hiruron artean antolatzerik baregu. Gau, geure buruari planteatzen genion erronka moduan. Eta, alako batean, piztu zan argia, eta planteatu zan geroren irakurketa. Eta geroren irakurketa, lehenengo momentutik, danok ados egon ginen, bai zala, elkarlanek, edo hiru euskaltegik, batera organizatzeko moduko ekitaldi bat zela. Hain zuzen ere, batetik egun osoa iraungo zuelako, bestetik irakurle kopurua bilasan bere edizioari jarretu ezkero laureun izan beharko zirelako, eta hor, baretario egin, ados egon ginen danok hori bazala ekitaldi jauntiko. Bizanaka hori indar hartuz joan zan, udala bere ala animatu zan, Arriaga eskaini zigun irakurketarako, eta ailegatu ginen eguna ere izendatzera, eta jarri zan eguna ekainaren bederetzia. Hain zuzen ere, gure ikasturtearen amaierarekin koinzidituz, eta aldi berean guk duela bi urte egiten dugun ikasleen jaiaren egunarekin koinzidituz eta barruan sartuz. Geroren irakurketarena finkatu genuenean, gu Bilbo Zaharra Forumetik hasi ginen pentsatzen zer egin genezakeen irakurketa hori gure estiloan, noski, itzalien kontu horrekin. Irakurketa hori osatzeko, laguntzeko, eta pentsatu dugu itzaliak antolatzea, zer irakurketa, hilaren amerezikoa irakurketa izango da bez, itzaliak irakurketa hori horren osagarri modura. Horrek ikusi bat duzu ere, ez dut horrema, antolatu ditugu nintzaldiak, gaur sortzi bigarrena, gaur ramadoz, irugarrena justu irakurketaren bezpera. Hain zuzen ere, irakurketa eta nintzaldiak lotuta. Eta beno, gaur lehenengo nintzaldiak eta nintzaldiak formagiriko ikus. Eta lehen esan dudan prozesuak, zinenean, planteatu zenean gero lehen irakurketa alde batetik eta gero itzaldiena planteatu zenean, dago, ados egon ginean, irakurketaren egunean, laureon irakurketa horietatik lehenengoa izan behar zuela Juan Marinik hori. Eta itzaldietan ere, itzaldietan lehenengoa izan behar zela Juan Marinik hori. Eta, dago, dakigu, zerratik, Marik idatzen duelako lur bat aratago. Eta novela hori idazteko bere ganatu eta barneratu behar izan du, behar izan zuan azularren gero guztia, gero handik berat sortzeko bere novela. Eta hori, ez du hitz hori,
batetik, eta bestetik, ba, izugarrizko norreka lortu zuen egina. Hora, horiek gatik, ba, ekarri dugu informari, eta, bueno, berak itzei dugu, bukatzen duenean, beti dezen erbiko dugu aukera, gure galderak egin. Bai, arratzaldean. Pedro, ditu zidanean, esan nion, ni ez nintzela axularren espezialista bat, eta nahiago nuela egitekotan zerbait pertsonala. Eta horrela botatu nintuen horri batzuk, eta batutan irakurri egin beste batzutan hitzein, eta gero bukatzerakoan baten batek galdera bat bat imadu, ba, baldin badakit, erantzun goi jo, ez badakit, ba, esan goi jo, argita horri, ez dakit dara. Esan dintzu da bezala, ez naiz inondik ere espezialista. Kontu horretan. Bueno, tituloa jarri nion, Axular edo konpainia ezin hobe baten historia. Gero, bera esplikatuko dizuet, zergatik, konpainia eta historia. Entzule estimatuak. Edo entzule begikoak esan beharko nuke. Edo belarriak entzulea egiten duen neurrian, egiak baino gehiago bai bedere, entzule belarrikoak esan beharko nuke. Logikaren arabera, badirudi bai horrela beharko lukela, entzule belarrikoak, alegia. Baina guztio dakizue, euskerak entzule begikoak obesten eta lehenesten duela, entzule belarrikoak esapidearen aurrean. Begia hortaz, belarria baino organo noblea gozak jotzen ote zuen antzinako euskaldunak. Edo behin galderak asmatzen hasi ezkero, ondorriozta ote daiteke hortik banko etzela euskalduna. Espirituz diot, banko espaitzen azken batean Bilboan jaio, Bilbotar batek baino gehiago, zalantzaren bat izango badure seguru baietz. Ulertzeko da, banko egin museoaren alde, espaita alde batera usteko moduko argudioa, ikuspuntu filologiko batetik beratuta. Ondorio ez da ote daiteke hortik beraz banko etzela euskalduna. Horregatixe hain zuzen ere zeren euskalduna izabaliz begia aterako bai zuen errotik eta ez belarria. Baina banko etzen euskalduna. Bilboko ere ez nik uste eta horrela hobeto, askoz hobeto zeren euskalduna izan balitz, pirata edo korsario itxurako bat gehiago izango baikeruen munduan, beste periodo bat, edo beste Michel Lebasque bat, alegia, artista koren mailako baten ordez, eta mundu honetan, politika ere etengabeko pirateriaren esparru bilakatu zaigun honetan, artistak piratak baino gehiago behar baitu behar baititugu ikendik ere.